hau aurreratea duen guztioi. Gaur, gobernuak eta patronalak ozen entzun gaitu. Euskal Herrian gure gutxieneko soldata erabaki nahi dugu. Gora zuek eta gora langileen borroka! Gora! Ez dira garai erratsak langileontzat. Egunero darabilgu hiztegian krisi hitza. Krisi ekonomikoa, politikoa, soziala, ekologikoa, zaintza lanena. Mundua hankaz gora dago. Mundua hankaz gora jarri du sistema kapitalistak. Aberatsak aberatsago. Botereak geroz eta esku gutxiagotan. Eta langile sektore geroz eta gehiago bazterrean. Euskal Herria ez dago errealitate honetatik salbu. Patronala eta agintari politikoak eskutik helduta doaz. Aberastasuna modu justuan banatzeko edozein neurri blokeatzeko asmoz. Horixe da gutxieneko soldatarekin gertatzen ari dena. Bertan bizi garenon oinarrizko beharrak asetzeko diru sarrera nahikoa izatea ekidin nahi dute. Greba orokor eguna dugu gaur Euskal Herrian. Patronalak eta agintari politikoek itxi nahi dituzten ateak irikitzeko. Soldatek erosahalmena galdu dute, eta prezioek goraka jarraitzen dute. 300.000 langilek baino gehiagok dute 1.500 euro baino txikiagoa den soldata. Inork ez du nahi lana gogor egin ostean miseriazko soldata bat jaso, eta bizi proiektua garatzeko estu ibili. Guk ez dugu nahi Euskal Herrian inork bizitza duinerako nahikoa diru sarrera ez izatea. Horregatik da garrantzitsua besteak beste gutxieneko soldata hemen erabakitzea. 1.500 euroko gutxieneko soldata ezartzea. Lortu arte borrokan jarraituko dugu. Greba orokorra langileok dugun tresna indartsuenetakoa da. Lantokietan planto egiten dugu. Ekoizpena gelditu eta gure lanetik etekinik ateratzea ekiditen dugu. Borrokan ikasi dugu, gainera begirada gehiago zabaltzen. Badirelako langile batzuk greba egiterik ere ez dutenak, edo oztopo handiak dituztenak. Egoera administratibo irregularrean daudelako. Gelditu ezin daitezkeen zaintza lanetan ari direlako, edo haien bizitza arriskuan jartzen dutelako. Haiekin batera eta haiegatik ere egin dugu 1000